Belaunaldien arteko harremanak era naturalean sortzen dien gizarte bat eraikitzeko, ezinbestekoa da adinkeriarik gabeko gizarte baten bizitzia. Azkenean, adinagatik diskriminatzen danean, gizartean, adintarteko etenak sortzen die, horrek ekartzen dau elkarrez ulertzera, belaunaldien arteko ez elkar ulertze hori sortzera, gatazkak egotera eta etxaiak ez da zen lekuan ikustera. Orduan, ezinbestekoa da, umia garenetik, txiki-txikitsua garenetik, adin desberdinetako pertsonekin egon, denbora pasau, eta gehien bat bizipena konpartiru, helburuak, ikuspuntuak, eta hori, elkar bizitza bat euki, bizikidetza bat sustatzeko. Arrasaten, eragile asko gauz, haur, gazten, erage, eta pertsona nauzisekin lanian, eta gauza politz pila bat itzen die, kontua da, proiektu edo ekimen puntual horrek, proiektu integral eta bateratu eta oso batera pasatzea basalto oso politxa izango zala. Erronka bate bai, baina oso salte politxa. Adibidez, Arizmendi ikastolak, ondala gutxin dau, proiektu bat aurrera eman dau, intergenerazionala, eta hasi da bere lehenengo poso horrek ematen, eta guk eukidugu aukoria proiektu horren pilotaje horretan parte txikitxo bat eukitzeko. Baina nik ustot arrasate horrek ezin garela hor bakarri geratu. Nik ustot proiektu honek, proiektu intergenerazional honek, eroen bidiela urrin hau, hezkuntza zentro danetara, auzo danetara, adintarte desberdinetara, auzogune desberdinetara, zentro guztietara, eta horretarako baliabideak eta begidera da eruetia, eta batez baliabideak eruetia oso importantia da ate honek zabaltzeko. Eta horrez gain, ditugun espazio komunak sortu eta ditugunak berpiztu edo bizitzasuna emun behar jakie. Gehien bat, arrasaten baditxugulako lekuak, kultura, ariketa fizikoa, mugimendua, beste mugimendu batzuk aurrera eramateko espazioak baditxugu, eta horrei begirada intergenerazional bat emun behar jakie, harreman horrek naturalki sortzeko. Eta hortaz aparte, bizipozen be, hainbat ate zabaldu ditugu, eta horreitako asko arrasaten izen die. 21 urtekin adierazi genuen, pertsona nauzisekin lan gure genula, seginen Euskal Herriko ate desberdinak jotzen, udaletxetako ate desberdinak jotzen, eta batzuk zabaldu zituzten euren atiak, arrasateko udala bat izen zan, eta geroztik proiektu desberdinak ereman ditugu aurrera, Euskal Herriko proiektu eta udal desberdinetan. Horrez gain, enpresetara bebai jun ginen, enpresei bezaten, rol importante bat daukotzu gizartean, eta jubilazioan kontua, bebai garrantzitsua da, eta enpresak bebai hor begirada jarri behar dozue. Eta, sortzi enpresek aldatu da euren ikuspuntua, eta aldatu da euren begirada, eta zide jubilazioarako trantsizio programak aurrera eramaten, eta hortik lau arrasatekoak die. Enpresa sozial batek edo proiektu sozial batek bebai bere egoitza behar dau, eta bere bulego bat, ez? Eta kasu horretan naiz dago biziasmori gabeko kooperatiba sozial bat izan, guk enpresa teknologiko baten egon gure genuen, eta hasieran etzan gure lekua, baina zabaldu genuen bai garaiako atiak, eta hori behi lortu genuen. Eta, jubilatuen elkarteetan, esatea, gauzak aldatu behar diela, irudia eta ikuspegi aldatu behar dela, emakumeen presentzia oso importantia dela, eta dinamikak aldatu biela esateko, ate asko zabaldu bidie, eta hortan gabiz arrasaten, lau jubilatuen elkarteen aldaketa eta transformazio prozesu horretan bide lagungako izaten. Eta dana dela, lan handiza dugun dion itxeko. Emakumeak falta die batzordeetan, jende gaztea, hau da, jubilatu berri gazteak behar die batzordeetan, eta erreleboa behar da batzordeetan. Sarri aldatu bidie batzorde horreik. Así que, badakitzue. Gure bozue aldaketako parte izan, nima zaitxezia, ate asko da zela alde horretatik zabaltzeko. Nik uste dut gizarte inklusibo intergenerazional bat, adinkeriari gabe, eta berdintasunean oinarritutako bat sortzia danon kontua dela, danon esku dauela, danon lana ezinbestekoa dela. Así que, jarraitzu digun, danok bakoitza berian, baina danok elkarrekin lanian, ate berrixak elkarrekin zabaltzen. Eskerrik asko.